Jose Luisa Izpuru dako gurekin, Euskal Irratietako koordinatzailea eta zuzendaria zelan baita esateko, eta orain eskatzen diogu erraiteko zenolako ekimenak daude Ipar Euskal Herrian edabidei dagokienez. Edabidei buruz ba, telebista ez da, telebista arloan bada France 3 izeneko telebista katea, hau da kate publikoa. Iparraldeari buruzko informatibo bat egiten du, 10 minutakoa, 7ak laurden gutitan, eta hori da nahi baldin baduzu ba, telebista programarek ikusiena, eta hori du Iparraldeko, jende guztien euneko 75 inguru ikusten du programa hori. Beraz, telebista gero da EITB, bada Iparraldearen orena, emankizuna, Iparraldeari buruzkoa, eta gero bada Euskadi Gratia, korresponsal bateken, Radio Euskadi, eta gero telebista. Horrez aparte, gero prentza mundua zudu ez da, jaun eta jabe, zudu ez egunkaria Bordelen imprimatzen da, Frantziako ego mendebaldean, eta Iparraldean Baionan badu baitere delegazio bat, eta gero herrietan badute baitere korrespontzala initz, eta esan dezakegu dela kasetarik indartzuena inolako zalantzarik gabe. Beste kaseta bada Journal de Pays Basque, esan dezakegu pixka bat abertzale mundutik sortu den kaseta badala, hau ere batez ere frantsesez da, eta gero biztan dena berria kaseta Euskal Herri osoko kaseta bat eta Baionan ere ordezkaritza duena. Eta azkenik irrati mundua da ona da batetik France Bleu da Frantziako irrati publikoa eta Baionan baditu beraz 15 bat pertsona inguru irrati lehen irratia da iparaldean entzuten den lehen irratia da France Bleu. Eta gero gaude gu, Euskal Irratiak Federazioa, lau irratiak osatzen duten Irrati Federazioa da Euskal Irratiak, programazioaren 85-90 euskera utzez egiten dana, eta gero deskonexioak egiten ditu irrati bakoitzak. Hori da pixka bat komunikatiboki esan dezakeguna.